Euskaraldian lehenengo edizioan parte hartu genuen individualki, bakoitzak erabaki zuen ea ahobizi edo belarri prest izan nahi zuen, eta gero bigarren edizioan parte hartu genuen arigune bezala. Ikusten genuelako egin genezakeela banjen aldetik euskaraz gehiago. Taldearen partetik arigune izatea ekarri digu nahiko lanketa, ze pertsonekin hartzen duzunean ohitura hizkuntza batean egiteko, beste hizkuntzara aldatzeko egin behar duzuna, kontzientea izan behar da eta askotan zaila. Eta orduan izan da interesgarria eta nik uste lortu dugula harreman asko euskaraz mantentzea. Saiatzen gara guztia euskaraz egiten, baina hori ez da errealitatea dena euskaraz egitea, eraz gutxienez saiatze hori handiagoa izango da gure artean mantentzeko gehiago harremanetan euskara. Zerbitzua izan behar du zure reflejo bat, zure ispilu bat, orduan euskara nirea da, ni naiz, euskara ez, nik esatet, ni egunero hain naiz, orduan ni kanpaina ia egunero ez. Baina bestetik ere onartzet, agian kanpaina hoitan sartzen den jendea edo parte hartzen duen jendeak, ikustea edo jakitea non egin dezaken edo non entzun dezaken ere lagungarri izan daitekela. Aurten hori, arigunez eta doa, kanpaina, eta ni prest, pagotxa prest izango da, urte osoan den bezala, baina jakinien gainen izan dezala jendeak, hori, parte hartuko dugula, eta hemen gune bat daukatela euskaraz aritzeko, lasai eta inongo konplexuik gabe eta gustora, goxo. Aurten arigune bezala parte hartuko dut Euskaraldian. Uste dudalako, jendeak beharra duela eta jende askok nahi duela terapia bat egin edo joatea espazio bat non zabaltzen zaren guztiz eta zuri buruz hitz egiten duzun, hitz egitea ziur sentitzen zaren hizkuntzan, ez? Orduan, batzutan gure buruan esaten dugu, ez naiz gai, baina ez dugu probatu. Ez duzu probatu, ez dakizu gai zaren ala, ez? Euskaraldian esaten dizute, probatu eta gero ikusi. Orduan, nik uste dut, ondorio bezala atera alduzula, ala, gai izan naiz. Ni ez da jungo euskaltegira, ez da. Baina, poliki kostauta dau. Baina, euskara poliki, segi eta segi aurrea.